Eta ongi etorri Adinberri saiora. Adinberri gizartearen zahartzeari aurre egiteko eta adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzeko Gipuzkoako Foru Aldundiaren estrategia da. Asmo horrekin, saio honetan adineko pertsonekin ariketa fisikoa eta meditazioa mindfulness egingo dugu. Guk pantailaren alde honetatik eta zuek zuen etxetatik. Honela, adineko pertsonen ongizate fisiko eta emozionala hobetzeko asmoz. Zer? Animatuko zarete, ezta? Prest? Eta zu, Iñigo, dagoeneko prest? Egunon Zuriñe, zelan ez, egunon danori, amena prest. Bueno, gaurko honetan, ariketa fisiko landuko zue eta jarraixan Zuriñeaz ongizate emozionala. Beste barik esan gaurko elementu bisak izango di aulki edota esne kaja bi edo ur boteila bi, baina izan bidi bi. Beste barik, aupa zuek, goazen hastera. Bueno, gaur indarra landuko hau, indarra elementu, esan duten bi elementu hauekin, aulki de esne kaxa edo ur boteila bi horiekin, eta indarra lantzeko zelan ez, beti hasiko gara, behitxik eta gora, mobilidad artikularra lantzen, eskumak bainkakin, esku mokorrera, punta bat atzin, eta astiro. Oso astiro, goazen berotzen, ba, aldatu, beti bizkarra zuzen, zelan ez, hainkak batera, aurrera bakarrik, bat, bi, hiru, lau, bost, eta on binaka, bi albora erdira, bi albora, bi albora, erdira, oso ondo, astiro, astiro, beroketa hori lantzen, eta on hasiko gara, borobia zabaldu, borobilak etxen, bi, astiro hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta 10. Zabalduko hainkak, hainkak zabaldu, mokorra baino zabalagoa, ukalondu gora, buru beti erdixan, alde batera, zein bestera. Hori da. Goazen berotzen, gerri hori, ba, ba, ba. Ondo, bi azkenak, bale, sorbalda, oso motz, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, eta bestera aldatu. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. Bixa batera eta aurrerantz. Goazen. Bat, hor, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. Hartu arnasa bat, atzera. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, askatzen dut apur bat, askatu, ukondu gora, da hortik bat luze eta erdira, bi luze erdira, venga, hiru, lau, bost, gogorrezko horiek, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta 10. On, zabaldu, gogor, eskuk ondo zabalik eta bat, gora, astiro, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, hiru azkanak, bat, astiro, bi, hiru. Askatu, buru gora eta bera, esku mokorrera, hasten beitxik, hor, bat, gora, hartu arnasa, bi, hartu arnasa, hiru, goazen, lau, bost, esker eta eskuma, astiro, bat, bi, hiru, lau, bost, oso ondo. On bai, hartuko dugu elementu bat, gure lehenengoko elementu, aulki hori, beti izatoten morun, ardatza, bizkar horren ardatza beti zuzen mantentzen, eta hasiko gara orpo horietan indarra sortzen. Gure vertikal hori apurtu baik, alda lagundu, nahi bozu lagundu, baina ahaleginduko naz orpo hori erakusten, ni ahaleginduko naz zuei erakusten ere orpo hori, hor luzatzen dut, eta bat bera. Eta nire ardatza ez da mugitzen, bale? Eta gero bi bestiaz. Jungo na, hirunaka, hirunaka ariketak eitzen, honen gou, lehenengo ariketa, hiru bider. Hiru hamabiko, bigarren ariketa. Hiru hamabiko, hirugarren ariketa. Hiru hamabiko, bale? Venga, bizkarra zuzen, nahi dabenak lagunduta, lagunduta, eta bestelan hor, suabe, suabe. Bat, gogor, goazen. Bi, astiro, ba,. 3, 2, 4, punta beti nigana, 5, oso ondo, 6, nahi dabenak lagundu, 7, 8, gogor, bi azkanak, bat, astiro, oso ondo, askatu apur bat, beti bizkar hori mantentzen, lehenengo ariketa inde, goazen bigarren serie hori sartzen, eskerrekin hasiko nagon, aldatzeko apur bat, goazen, bat gora, bi, gogor, tirrin hori sartu, 4, 5, oso ondo, 6, vertikala mantentzeko lagundu nahi bada, hor, 8, luze, bale, oso ondo, askatzeot, goazen beste 10 horren bile, 10, 12, hamabostera behingo ariketa batzuk, on eskumakin hasiko na, on berriz 12, 10 barik, 12, goazen, bat, askatu, 2, 3, 4, ez nau mugitzen, 5, hanka bakarrik, 6, 7, laguntzen dau hor porrek, goazen hor, 9 indarra be bai, 10, bi azkenak, bat, oso ondo, 2. Hurrengo ariketa, apur bat gogortu ingo du. Zelan gogortzen du nik ariketa hau? Ahaleginduko nazen ara, hanka bisek batera igoten. Ezin bada, eseri, bizkarra guztiz bota, bale? Jarriko ginen zilan oso, oso eroso, da ahaleginduko naz hortik eta bat, ikutu, bi, ikutu, eta punta nigana, 3, hor, 4, ekarri punta horiek, 5, oso ondo, eta arnasa beti indarra itxekun. 7, 8, kolpe nahi bazue, laguntzen badau, bi geisha, bat, bi, askatu apur bat, lehenengo serie hori, askatu apur bat, hanka horiek apur bat bigundu, eta 5 segundotan, bigarren serie hori sartzen zau, bale? 5, 4, utzi jausten, gorputz guzti, bizkarra zuzen jarraitzen dau, goazen, ba, erakutsi orpo horiek, bat, ba, 3, 4, 5, 6, gogor, 8, punta nigana, 10, bi azkanak, bat, eta azkena. Oso ondo, askatu, venga, hanka horiek, askatu, solta apur bat, 3 eta azkena, utzi jausten atzin, gorputza atzerantz, lagundu nahi bada, eta hortik goazen, ba, puntak nigana, 2, 3, 4, oso ondo, 5, ba, gora, 6, gogor, oso ondo hor, ba, 8, fuerte, 9, 3 azkena, bat eutzi, bi eutzi, 3, oso ondo, askatuko hanka horiek, torri berriz, silla eskina horretara, askatuko apur bat, eta hona hasiko gara goiko trena lantzen. Egingo guena da, bultzada txiki bat, bale? Kolpe ingo tsau silla horreri, eta egingo guena da, bultzada txiki bat. Ahaleginduko gazena da, ezin barou, ahaleginduko gazena beti bizkarra, mantentzen ondo, eta bertan leku horretan sillai kolpe egin albo horretatik, eta bat gora, bi gora, bale? Eta nahi dabenak hori apur bat gogorragoa egin, aurreratzen da, eta silla hortatik urteten, hor. Silla hortatik urteten, hor. Bisek ondo, 5 segundotan hasten gara, gertu, kolpe ongi, silla kantu hori, nahi dan lekutik, goazen. Bat gora, bi, astiro, 3, goazen, 4, bat,. 5, jarraitxu, 6, 7, gogor besoiekin, 8, bultza, 9, ei, nahi dabenak, 10, 11, 12. Oso ondo, askatu, askatze hor apur bat, hau pa zuek, venga, jarrai izan. Berriz, eskatu hor, 5, 4, 3, 2, gertu, goazen, bultza bat, bultza, 2, hor, 3, oso ondo, 4, 5, 6, 7 indarra eta bota, 8, 9, 10, 12, 10, eta azkenengo berriz 12, bale? Nik 10 etxoten denporan, zuk 5 eitxen bozu, beti niaz para. Nik eitxen badut 12, de zuk 6, 6 hortan gelditxu, beti niaz batera, bale? Venga, gertu, holan danotak hau, denpora bardinak. 3, 2, 1, goazen, bultza, gogor, hartu arnasa, 2, goazen, 3, 4, 5, hau gogor jartzen daia, 6, 7, 8, 9, 10, bi azkanak, 1, bultza, 2, bultza. Oso ondo, askatzen dut, deskantzo hau erabiliko gu, kasu hontan, hor dakauen esne kaja bixak hartzeko edo ur botella bixak hartzeko, nik kasu hontan, ikuste zuen modu mankuerna honetakat, eta honekin egingo dut ariketi, bale? Egingo guena da, press bultzada. Egingo bat eta bat, bale? Esne kaxa hori hartuko dugu, ura, da ipiniko hemen, gure paparran parera, da hemendik urtengo dau batek eta urtengo dau besti. Ikusten badu esne kaxa hau ezin dutela luzatu, ez erabili, bape barik. Gelditzen hemen, bat fuerte, bi, bai, ikusten da, beti ardatza urten barik eta hor puk ondo apoietan, da hor bat, eta beti niri esku hori erakusten. Esne kaxa eta garren horrentzako, bat luzatu, bi luzatu, bat luzatu, bi luzatu, eta beti ardatzetik urten barik. Hau ez dut nahi, bale? Bizkarra zuzen da ikusten badut ez dutela, bape barik, bat, bi, bale? Gertu, venga, ba, 12 doiez, lehenengo hamabire, bat, hartu arnasa, bi, 3, 4, oso ondo, 5, 6, 7, 8, bizkarra mantendu, 9, 10, bi azkenak, bat, bi, utzi hemen, eta askatu, bale? eta ezin badugu askatu, be utzi hor, baina egon hemen lasai. Deskantsako apur bat, gertu, basetik hasi gara ondo, gorpuek ondo jarri, hankak ondo zabaldu, bizkarra zuzen, ei, ipini hor, ur botella zein esne kaxa, bat, fu, bi, goazen, fu, 3, 4, 5, 6, 7, hiru azkenak, bat, bi, 3. Utzi hor, eta askatu. Eta ezin badut askatu, ba gelditxu hor, bale? Baina lasaitasun egoera horretan ez dugu ixeitzen, bakarrik bizkarra mantendu, inor ez da gelditzen holan, bale? Beti bizkarra zuzen, mantendu horretan. Eta hiru eta azkena, eta on bai berriz hamabire, gorpuk ondo apoietan, ahal bada esne kaxa horrekin, ezin bada libreki hirura, goazen, bat, hartu arnasa, bi, erakutsi esko hori, 3, goazen, 4, estiro, 5, gogor beso hori, 6, 9, hartu, 11, eta 12. Oso ondo, gelditzuko gara esne kaja horrekin eta hurrengo ariketa. Hurrengo ariketa egingo dugu zutik, eta hasiko gara, uste dut hemen ondo ikusten gaztala, hasiko gara lateralak eitzen. Ibiliko aulki hau, nere base bat eitzeko, eta ahaleginduko naz, apoio hontan, bai hainka zen honekin, eta beste ipiniko hemen lateral. Esne kaxa hau, nire kasu hontan, mankuerna hau edo pesa txiki hau, da eingo lateralak. Hanka ardatz hau galdu barik, holan egin barik, ardatz hau galdu gabe nere hanka horretan, hemendik orpua sikutukot eta punta kanpora. Orpuakin ikutu, punta kanpora. Bale? Gertu eta ur botella hori edota esne kaja hori neuri ikutzen. Ba, gertu, goazen. Bat, gora astiro. Beti arnasketakin. 3, 4, 5, 6, 7, oso ondo, 8, gogor hanka puntan, 9, 10, 11 eta 12. Aldatzen has lekuz, berriz, ardatz hori mantendu, orpu niri ikutzen, esne kaxa edo ur botella hori, eta ezin dabenak bape barik. Bat, bape barik, bi, esku ipini, 3, goazen, punta gora, 4, orpuakin ikutu, 5, 6, puntu hori, neregana, aldozun lekora arte, hau ongi, beste 3, 1, 2, 3. Askatzen dut, deskantzu puntu bat, beste aldera, berriz, ardatza hartu, danok aulki horrekin, denok, eta indarra, bat, kanpora, 2, 3, astiro, 4, 5, 6, goazen, 7, 8, utzi hori, hankan, 9, 10, bigarren ronda, gertu, ardatza hartu, punta gora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. On, hirugarrena eta azkena, da bakizue egin dugu, 12, 10, 12, berriz hamabira, nahi dabenak, bape babe, bizkarra zuzen, hartu ardatz hori, aulki eta hanka horrekin, esku jarri hor, goazen, 1, 2, nahi bozue, esne kaja horregaz hemen, 4, punta gora, 5, 6, nigana, 7, 8, 9, 10, bi azkenak. 1, 2, aldatzen dut, arnasa apur bat hartu, ardatza gertu, orpu ikutzen, goazen, 1, 2, 3, bizkarrak zuzen, 4, 5, 6, 7, puntakin, 8, 9, goazen, 1, 2, 3, oso ondo, igarten da ja, beroaldi hori, sillan edo aulki horretan bakazue, esne kaja horrek kendu, eta gaurko azken ariketa. Egingo dugune da, eseri eta igo, bale? Eseri eta igo, ahal bada, ezin bada, laguntzakin egingo dugu, baina ahal bada danontzako paralelo lurrakin, kaxa bat eusten, eta ahaleginduko naz, hankak eta kaxa lerro berdinin. Holan ez, ez da holan. Parekatu, bizkarra zuzen, aurreratuko na apur bat, indarra egin da, gora. Astiro, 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 ikutu, lasai eta gora, bale? Eta ezin bada jarraitzuko, hanka jarriko hemen, bultza besokin da, bat, bizkarra zuzen, bi, goazen, astiro, hiru gora, astiro, lagundu eskukin, hor, hemen eukiko baneban silla honen agarraderak edo horrek, bum, bultza horrekin, bat, zortzi, astiro, bederatzi, lagundu, 10, bi azkenak, bat, bi, oso ondo, lasaitxuko hor, egon hor apur bat, beti bezala, bizkarra beti zuzen, ez jarri holan, beti bizkarra zuzen, lasaitxu hor, hankak, zabaldu eta itxi, venga, 10 horren bila, jarri hor, bizkarra zuzen, hemendik hasiko gara, eta ezin dabenak, hemen, goazen, bat, astiro, ikutu, 2, astiro, hanka beti, zabalik, hartu arnasa, goazen. Astiro, 1, 5, suabe, 1, 6, astiro, astiro, 1, 7, goazen hor, 8, 2 azkenak, 1, 2, jarri danok, askatu, azkenengoko itzuli bat falta da, 12ko bat, danetan egin dugu, 12, 10, 12, 12ko hori egin, eta ja, luzatzeko puntu horretara, eguneko onena. Zabaltzen, luze, goazen. Hor, bat, bizkarra zuzen, astiro, goazen, 2, astiro, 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 goazen, 3, astiro, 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 goazen, 4, lagundu eskuekin, 5, hartu suabe, 6, bota luze, 7, gogorra hanka horiek, 8, astiro, 9, 3 azkenak, gogor, 1, astiro, 2, astiro, eta azkena. 3, oso ondo, benetan oso ondo, bueno, ur botella hori hartu, eta 10 segundo ur trago bat emoteko, luzaketak etxen hasikoa, silla hori edo aulki hori kendu, venga, emon ur trago bat, askatzen gara apur bat, askatu apur bat, hanka soltaten dugu, askatu, eta luzatzen hasiko gara, goitxik eta bera, venga, eskuk atzera, bista gora, eutzi hor, hartu lasai, bota luze, hartu eta berantz, astiro. Hartu arnasa, albo batera, suabe, suabe. Hartu eta aldatu. Hartu lasai, bota luze. Gurutzatu atzamarrak, bilatu bizkarran ze hori, biribildu ondo, hartu arnasa, eskuk lepora eta atzera. Venga, ba, buelta berriz. Hartu arnasa, venga, lumbarretan jarri, eta hortik gora, tripatara. Oso ondo, venga, lodixe goixan, kolpe, astiro, hartu lasai, bota luze, ba, aldatu, hartu lasai eta bota luze. Venga, askatu pixkat, zabaltzen dut, hortik eta gora, hartu, goitxik, luzatzen. Ba, aldatu. Hartu arnasa, albora. Aldatu, oso ondo askatze dut hor. Nahi bazue, aulki hori erabili, maixe erabili, kolpe beitxik, bale, beti beitxik, torri gorantz, eutzi hor, luzatu, kolpe inde edo esku bat mokorrien, bizkarra beti zuzen, ba, aldatu bestera, utzi hor, kolpe egin, mahai horri, aulki, bale, askatzot apur bat, gurutzatu hankak, bizkarra beti zuzen, bultza ipurdi xai atzerutz, esku jarri hemen, eta eutzi hor eskukin, eta bultza ipurdi horrei atzerutz, luzatu, segi luzatzen, hartu arnasa, buelta berriz. Venga, gora, eta betiko lez, bi arnasketa horrekin amaitzuko, hankak batera, hartu arnasa, segi hartzen eutzi, ba! Suabe, suabe, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Bueno, hau pa zuek, gaurko amaitxute, alde fisiko amaitxute, eta esan dute modunen, on zurinekin, ongizate emozionala lantzeko horretan, hau pa zuek, hurren arte. Eta orain erlaxatu egingo gara, meditatu egingo dugu. Gorputza mugitu eta gero gorputzari begira jarriko gara mindfulnessaren bitartez. Aurreko egunetan esan bezala horretarako aulki bat, banku bat edo esterilla bat besterik ez da behar izango. Eta erosoago egingo zaizuelakoan, nik gaurkoan aulki batean egingo dut. Dena den, lesioren bat izanez gero, besterik gabe jarri eroso. Prest? Eta orain meditazioaren unean barneratzen gara, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, beti bezala bizkarra zuzen, baina tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdiaren artean triangelu bat eginez. Duintasunez, eusten, beti bezala. Begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikak erraztu egiten digu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Utzi alde batera agertzen diren pentsamenduak. Erlaxazio sentsazioa gero eta sakonagoa da. Baina eutsi postura tente mantentzeari. Tente, baina tentsioa areagotu gabe. Zoaz postura erosoa aurkitzen, baina ahalegin handirik egin gabe. Onartu komentaristaren intromisioak. Erreakzionatu gabe. Hartu kontuan. Baina ez nahastu haiekin. Komentarista entzuten duzun bakoitzean, konturatu zein jarrera hartzen duzun. Eta bueltatu arnasketara. Batzuetan kexatu egingo da komentarista. Beste batzuetan oroitzapen atseginak ekarriko dizkizu, arnasketatik aldentzeko. Planak egingo ditu. Fantasiak izango ditu. Konpondu gabeko gatazkak gogoraraziko dizkizu. Beldurra edo amorrua sentiarazi. Hori ondo dago. Ahal duzunean, berriz bueltatu arreta arnas prozesura. Onartzen ikasten ari zara. Zeure buruaren kontra egin gabe. Momentuan dagoenari bere horretan erreparatzen ikasten ari zara. Elikatu gabe. Saihestu gabe. Itzuli arnasketara. Jarraitu arretaz behatzen agertzen den guztia. Baina erreakzionatu gabe. Distantziaz ikusteko gai zaren bitartean, zurrunbiloan erori gabe. Gehiegi sartzen zarela ikusten duzunean, haserreak edo asperdurak eraman egiten zaituela, bueltatu arnasketara arreta. Eta saiatu arnasketa oso bat egiten eta utzi. Orain, begiak ireki eta hasi poliki poliki gorputza mugitzen. Astean zehar praktikatu eta ikusi nola dagoen zure barne mundua une bakoitzean. Eskerrik asko.